Ongi etorri. Ongi etorri! Bienvenidos y bienvenidas a Borsiria. Добро пожаловать. Sejam bem-vindos a Bordsiriac. Bienvenue à Bordsiriac. مرحبا زارم. Bine ați venit în Bordsiriac. Ongi etorri Bordsirietara. Benvenuti a Bordsiriac. Yirtin Yurajanavidin. Benvinguts al Borsiria. مرحبا بكم. Ongi etorri gure eskualdera. Bortzirietara etorri zara, bertako herri batera. Bertze herri batera bizitzera joatiak bizimodu aldaketa dakar. Jendia, ingurua eta euskalkia ere berriek izanen dire seguraski zuretzat. Hala ere, bertan eroso sentitzea nahiko genuke. Bertako herritar gehienek dakigu euskaraz, eta gazte eta haur gehienek jila denek menperatzen dute. Ahalegin handia egiten ari gara bertako gune gehienetan euskaraz aritzeko aukera izan dezagun. Euskaraz aritzeko aukerarikan ez duzu falta izanen hemen eta euskaraz aritzera animatu nahi zaitugu. Horrela, hizkuntza komunitatea sendotuko duzu eta erraxago izanen da bertan eroso sentitu zaitezen. Itxin bazara sentituko zara. Bortziritarren ehuneko 75ak egiten du ongi euskaraz. Euskara dakitenek euren seme-alabei transmititzen diete etxean. Eta euskarazko irakaskuntzari esker, etxean euskara ez duten haur gehienek euskara ikasten dute. Haurren artean euskararen ezagutza ia erabatekoa da. Eta gazten artean ehuneko 80%koa. Horiek ditugu indargune. Helduen adintaldean berriz, ezagutza bajuxiagoa da. 10tik 7 egiten du ongi euskaraz. Euskaraz zertxo bait dakitenen zenbatekoa, ehuneko 15 ingurukoa da. Euskara mankomunitatearen helburuak euskararen biziberritzea eta garapena dire. Eta arlo guztietan euskaraz aritzea posible izatea da berez eregina. Kanpotik heldu zareten herritarrei harrera egitea denon ardura da. Euskara bertako sentitzeko funtsezko elementua dugu lan eta kultura aukera berriak sortzen baititu. Hemen, euskara ikastea debaldekoa da, mankomunitateak ematen ditun diru laguntzei esker. Ongi etorri! Bordsirietara.